Egunon, legebiltzarkideok, dakizuen bezala, urtarrilaren 28an errenteria tentsio eremu gisa izendatutako lehen herria izan zen, guztira urte eta erdi baino gehiago iraunduen tramitazioa burutu behar izan du errenteriak horretarako. Horren beste lan eta denboraren ostean baina, ospakizuna izan behar zuen edo gutxienez postasuna adierazteko eguna izan behar zuenak, amorrazio puntu batekin eta azalpenak eskatzeko eguna bilakatu zen. Izan ere, tentsio eremuen izendapena hankamotz etorri zen. Erreferentziazko presioen indizea dakizuen bezala oraindik garatu gabe dagoelako. Eta horrek esan nahi du, errenteriak indize hori gabe ezingo dituela aplikatu legea jasotzen dituen hainbat eta hainbat neurri. Eta hau oso larria iruditzen zaigu. Oso larria da, herrien gain lan sama izugarria jarri delako tentsio eremuen izendapenen prozesu hauek garatzeko, eta bien bitartean Jaurlaritzak eta Diputazioak ez dituztelako zegozkien lanak garaiz egin. Eta orain, errenteriako herritarrak izango direlako horren albokalteak ordainduko dituztenak. Injustua da, errenteriak bere esku dagoen guztia egin duelako, baina esan bezala Jaurlaritzak eta Diputazioak ez dira gai izan, edo ez dute nahi izan, hobe esan da, erreferentziazko presioen indizerik sortu. Oso larria deritzogu ere, legeak aurreikusi ez duen egoera bat sortzen delako honela. Izendapenak berak argi eta garbi esaten duelako kasu jakinetan alokairuak ezingo direla indizeak zehazten duen presioen gainetik egon. Eta indizerik gabe, alokairuan bizi diren hainbat inkilinok edo alokairuan bizi nahi duten hainbat pertsona gaztek esaterako, ezingo dituztelako beraien presioen alokairuak mugatu. Eta beste behin ere, izendapen hankamotz honek edo hankamotz datorren izendapen honek, langile klaseko jendea eta sektore popularreko pertsonak edo pertsona zaurgarrienak kolpatzen ditu, izan ere jabe rentista handiak dira etekin handiena aterako diotena hankamotz etorri den izendapen honi. Azkenik esan behar dugu ere oso larria dela Jaurlaritzak eta Diputazioak indizea sortzeko bete beharra zutela aspalditik jakitun zirelako. Eta denbora guzti honetan ez dutelako ezer aurreratu. Eta orain, errenteriako izendapenak indize hauen falta gerian utzi duenean, ez Jaurlaritzak eta ez Foru Aldundiak ez dira ari bere gain duten ardura bere gain hartzen. Al parecer, no hay responsables. Se ha hecho una chapuza, pero no hay responsables. Todos están mirando hacia otro lado, todos están tirando balones fuera. Alde batetik, etxebizitza sailburua entzun dugu deklarazio publikoetan Aldundiak interpelatzen, indizeak sortzeko beharrezkoa diren datu horiek eman ez dituztelako. Nolabait pilota Foru Aldundien teilatuetan jarriz. Baina beste alde batetik, Foru Aldundiak entzun ditugu, errenteriakoaren ostean, noski, adierazpenak egiten, esanez dagoeneko datuak Eustaten esku daudela eta Eustat ari dela datu horien kudeaketa eginez. Eta bukatzeko, ministerioak adierazi du berak oraindik ez duela inolako daturik jaso. Hortaz, guztiak, administrazio guztiak, batak bestearen atzetik ardura bata besteari pasatzen ari dira, eta inork ez du hartzen dagokion ardura gai honetan. Eta hori da, gure ustez egoera, eta uste dugu tamalgarria dela. Kontuan hartu behar dugu urteak egon direla erreferentziazko presioen indize hau sortzeko. Beraz, ezin daiteke justifikatu egoera hau esanez egin beharreko lanak teknikoki oso konplexuak direla edo lan horiek oso luzeak direla. Iruditzen zaigu horiek aitzakiak besterik ez direla. Bestetik ere kontuan hartu behar dugu urte horietan, guztietan, bi alderdik, EAJak eta PSek, lau administrazio nagusietan kogobernatzen dutela edo elkarrekin gobernatzen dutela. Jaurlaritzan eta Diputazioetan elkarrekin gobernatzen dutela. Beraz, paisaia instituzionala elkarlanerako inoiz baino hobeagoa den momentu batean gertatzen da guzti hau eta ez dira gai izan paisaia hori erabat optimoa izan denean bi alderdi hauentzat
erreferentziazko indize bat sortzeko ere ez. Beraz, ez dugu uste indizearekin gertatu denaren atzean arrazoi teknikoak daudenik, ez dugu uste instituzioen arteko elkarlanak dituen konplexutasunak daudenik honen atzean, uste dugu hemen dagoena arrazoi politikoak direla. Eta saiatuko naiz sinpleki azaltzen. PNVk eta PSek posizio ezberdinak eta ezagunak dituzte politika batzuetan, esaterako alokairuen presioa erregulatzeko politiketan. Eta naiz eta lau gobernuetan koalizian egon, eta naiz eta gobernu akordioak egin, aukera dutenean alderdi batek bestea boikoteatzeko arazorik ez duela ikusi dugu. Eta hori da hain zuzen ere, hemen gertatu dena. PNVk aldundietan duen nagusitasuna baliatu du, ogasunetan duen boterea baliatu du, presioen indizea sortzeko prozesua ahal izan duen guztia blokeatzeko eta atzeratzeko. Ez dugu uste, PNVk antzeko jokabidea duen lehen aldia denik, Estatuko etxebizitza legeari Jaurlaritzak ezarri zion errekurtsoa horren adibide ere izan daiteke, gobernukidearen iritziaren aurka jokatuz. Argi dago, EAJak alokairuen presioen erregulaziorako politikak blokeatzen dituela posible duenean, izan legearen aurka bozkatuz, izan esan dudan bezala legeari errekurtsoa jarriz, edo izan diputazioetan indizearen gaineko datuak ematea albezain beste atzeratuz. Ez dugu uste ere, etxebizitza sailaren ardura duen PSek, etxebizitzaren arazoa konpontzeak eskatzen duen anbizio maila erakutsi duenik prozesu honetan. Deklarazio publikoetan, diputazioa interpelatzera mugatzea, basuralderdia bera diputazio horren gobernukidea denean, iruditzen zaigu ez dela nahikoa eta ez dela egoera honek eskatzen duen kudeaketa maila. Izan ere, hori baino askoz, efikazia handiagoa eskatuko du etxebizitzarekin bizi dugun arazo handia konpontzeak. Eta emaitzak agerikoak dira, oraindik ez daukagu presio indizerik. Beraz, esan dezakegu, alokairuaren presioen erregulazioa bere osotasunean aplikatzen den 0 herri ditugula gaur-gaurkoz. Legea aprobatu eta hilabete gutxi falta direnean 2 urte betetzeko. Inefikazia izan daiteke ibilbide guztia laburtzen duen kontzeptua, eta inefikazia horren atzean herritarrak dira azkenean ondorioak pairatzen dituztenak. Inefikazia horren erakusle da, legez besteko proposamen hau EH Bilduk erregistratu eta 7 hilabetetara oraindik gaurkotasuna duen proposamen bat dela. Uztailean ekimena erregistratu genuenean, egia da, ez genekiela, otsailean, 2025ko otsailean 7 hilabeteren ostean egoera tamalgarri honekin aurkituko ginenik. Baina esan dezakegu denborak arrazoia eman digula, hau da, beharrezkoa zela presio indizeak sortzeko Jaurlaritzak fitxa mugitzea, bestela ezelako garaiz egingo. Eta zoritxarrez, azkenean horrela izan da, eta ez da indizerik garaiz egin. Jaurlaritza beste aldera begiratzen egon delako. Aurkeztu dugun proposamenak jasotzen duena da Jaurlaritzak lideratu behar duela indize hau sortzeko prozedura foru aldundiekin elkarlanean. Eta uste dugu hor ere azken hilabeteetako ibilbideak arrazoia ematen digula. Izan ere, dirudienez, azkenean Jaurlaritza bera ere ari da lanean honekin Eustaten bitartez, datu horiek kudeatzen. Eta logikoa dela uste dugu, izan ere horretarako gaitasuna duen entitatea delako Eustat. Eta horregatik uste dugu ere zentzu komunak esaten duela 3 ogasun desberdinen datuak kudeatu behar diren prozesu bat Jaurlaritzak berak koordinatu behar duela. Eta hori da gaur proposamenean ekartzen duguna. Jaurlaritzak dagokion ardura hartzea indizea sortzeko prozedura honetan, eta aldundiekin elkarlanean aritzea horretarako, besterik ez. Eta uste dugu gure indize propio aukitzea eta ministerioak ere izatea ez direla inkompatibleak. Eta gainera, esan dudan bezala praktikan, gure baliabideken lantzen ari garela ere baliatu beharko genuke une honetan. Kontuan hartuta gainera, ogasun propioak ditugula. Euskal Estatistika erakundea dugula. Etxe bizitzaren behatokia ere badaukagula.
Azpiegitura eta gaitasun hori izan da, pentsatzen dugu gure baliabideak ere balioan jartzeko unea izan behar dela honako. Dicho esto, y resumiendo, creemos que el retraso que está sufriendo el desarrollo del índice de precios de referencia no es una cuestión menor, porque como hemos visto, está afectando ya al primer pueblo declarado tensionado, que es Errentería, porque dicha falta de índice de referencia beneficia a los grandes propietarios rentistas que no tendrán un tope en sus alquileres. Y esto nos parece muy grave. Y creemos que no es una cuestión menor, porque en el proceso de declarar zonas tensionadas se está poniendo una gran carga de trabajo sobre los municipios, sobre los ayuntamientos, pudiéndose haber gestionado todo esto de otra manera bastante más eficaz, como ya lo han hecho, por ejemplo, Cataluña y lo están haciendo en Nafarroa. Pero es que, mientras tanto, mientras se responsabiliza a los ayuntamientos de todos los trabajos previos, vemos que ni Gobierno vasco ni las diputaciones están haciendo el trabajo que les toca hacer, que es desarrollar el índice de precios de referencia. Y esto es muy grave porque muestra el actuar de dos partidos, del PNV y del PSE, que aunque cogobiernen en el Gobierno vasco y en las tres diputaciones juntos, son capaces de boicotearse mutuamente en aquellas cuestiones en las que difieren, y como es el caso de la vivienda, generando ejecutivos totalmente ineficaces que desgraciadamente llegan a extremos como el de Rentería, donde al final acaban pagando, y nunca mejor dicho, aquellos que más necesitan de estos índices para poder topar sus mismos propios alquileres. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Astigarraga jauna. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz, Mistoa Sumar.